Madrilen gaude eta atzean dudan eraikin hau auzitegi gorena da. Bihar hasiko da hemen hain zuzen, eraikin honetan, buruzagi independentisten kontrako epaiketa. Gaur hemen segurtasun neurri handiagoak espero genituen, baina oraingoz ingurunea ez dago esituta. Hemen kazetari batzuk badabiltzaia da, ba, froga batzuk egiten, prebia moduko batzuk egiten, turistak ere badabiltza, despistatu bakanen batzuk hemen oso ondo ez dakitela non dauden, baina eraikinari begira. Eta tira, gaur azkeneko ordua da, ba, hori ez da, filtrazio bat egon da, Moncloako norbaitek EFE agentziara ditu du, eta esan du Pedro Sánchezek agian apirilaren 14-urako aurreratuko dituela Espainiako hauteskunde orokorrak. Horrek esan nahi du, epaiketa oraindik egiten ari diren bitartean, ba, agian hauteskunde horiek egingo direla. Izan ere ez dago argi, ba, Pedro Sánchezek boterean jarraituko duen ala ez, eta izan ere alderdi subiranista katalanak ez daude bere aurrekontuak ateratzekotan, ez dituzte babestuko, eskatzen diote mai bat, eta mai horretan autodeterminazio eskubideari buruz negoziatu alizatea, Sánchezek esaten du ezetz, beraz, katalanek ez dituzte aurrekontu horiek babestuko, eta horrek esan nahi du, Sánchezek berez ez lukela asko iraun beharko gobernuan. Bihar hemen hasiko da, epaiketa esan bezala, hiru hilabete iraungo du, naiz eta aurreikuspen horiek baikorregiak diren behar bada, 500 lekukok deklaratu beharko dutelako, ez da? Eta hori, hiru hilabetetan eta astean hiru egunetan bakarrik eginez, ez dirudi hiru hilabetetan bukatuko denik. Ba, esaten dute agian astelenetara ere pasatuko dutela deklarazio eguna, eta horrela astean lautan egingo litzateke hemen epaiketa. Ikusteke dago, bihar hemen jendetza espero da, hau esituta egongo da, eta ikusiko dugu zer ematen duen. Bihartik aurrera honen guztiaren berri emango dizuegu.